gu animoso gehanez, gure boston animoso ganez, eta lagun animosoak ditunez, denok elkartu geha, Berritxe eta Porrotx eta Marimototxen emanaldia, kilometroken alde izango da emanaldia, gaur hemen zoi aurkezteko. Apirilaren 18an, Lezoko Bekoerreta kiroldegian izango da. Arratsaldeko 5:00. Antolakuntzaren izenean, eskerrak eman nahi diegu kilometrotan lanean dabilen jende guztiari eta bide batez gure emanaldian parte hartuko duten herriko eragile guztiei. Gure seme-alaben heziketan zalantzai gabe euskera daukagu bidaide eta euskal kulturaren alde ari gea, hori daukagu oinarri, hori izan dugu beti eta izan zuten ere gure gurasoek ikastola sortu zutenean.